Gaurkoan, mintegi honetan, udaletan, foru aldundietan eta parlamentuetan ardura politikoa duten personak, edo dugun personak ba, bildu gara. Zeta zertarako, ba, erakunde bakoitzen garatu beharko izkuntza politikaren ardazten agusiak zehazteko. Izan ere, izkuntza politikari dago ziklo berria gauzatzera goaz, arteko inertziak albo batera utzi behar ditugu, eta Euskararen tzat, ibilbide oparoa, E, izango duen e, ekimena kimena osatu, ezta? da? Horretarako herri gogoa piztea e, funtsezkoa da eta gakoa da, eta herritarrekin eta eragilekin batera betikorako ekimenak osatu beharko ditugu. Udal tipologiaren arabera, ba, osatu beharko da Euskararen normalizazioan traktore izango den hizkuntza politikako neurri bateraturen bat, alakoren bat hartu beharko da. E, udalerri bakoitzak erabakiko du, zein udal tipologiakoa dan, horretarako kontuan hartuko ditu bere zaugarriak, eta ba, bere baldintza politiko, juridiko, zein soziolinguistikoak. Eta kontua da osatzen den plangintza dena dela, plangintza hori mugarri izan beharko duela, ba, gero eta euskaldunagoa izango den euskal herri hori lortzeko bidean, eta euskaldun elean iztunez osatutako euskal herri euskalduna lortzeko bide luzeago horren baitan ere, ezta? Orain da egokia, badaude baldintza politikoak, ba, e, euskarak aurrera egin dezan eta legegintzaldi hau sentzu horretan baliatu behar dugu eta mintegi hau EH bildun e, baliatu nahi dugu baita ere urrats berriak emateko.